Pentsatzen txikia nintzela Ondo, oroketan esperientzi oso politak ditugu. Zean, txikitatik beti oroketan, bigarren bi urtetik ja zer meirateta. Como que... Labagoaz bizikletaz eta... Oso gustura etortze ginen orokitan. Gaina korrika sartze ginen denak nahi genuen aurrera iritsi. Eta irakasleekin oso harreman ona ukitzen genituen. Eske gertuko hasian, demaztin irakasle igualak ukitzen genituen. Eta... Lizardira, eskola berria. Entrenatzen moduan 2 urte. Urte batean oain 6. mailan dauden umiekin ibili nintzen. Eta aurten 3. mailakoekin. Eta oso polita da umiekin ibiltzia entrenatzen. Talde elkarreietan ibiltzen naiz, bai. Aurrenengo aldia etorri naiz, baina oso polita da. Jolasek ditugu, adibidez, bomba edo denda, ni dendari bezala eta behiek zozer ustegue, eta orduan diruan trukaketa eta hori dena. Orain bagoaz triste baina guazen. Eskola oso ona dara. Eskola... Guztiko ikasle guztiak familia bezala sortzen daura. Hor familizari bat. Eta irakasleekin oso harreman honak sortzeia eta esperientzia oso polita biltzea. Bagoaz ja, Lizardira, eskola berria. Etortzen asko baina. Bisitan ez, baina entrenatze bezala etorri naiz, orduan eta irakasle asko ikuste ditut talde elkarrietan atorrenian. Bai, batzuk kaletik ganetek ikuste ditut. Dut